Bai? Hazingo gara? Atako soinu poli-poli bat, zer dago? Xilofona. Bakizu ez da? Hasti horretik, musika ingo dugu, eta bukautakoa musika ingo dugu, bukatzeko? Abesatzeko? Ba, bueno, ipuin honek izena du eskuaren ipuina, bai? Orduan. Eskuaren ipuina izena du, orduan, eskuarekin kontatuko dugu ipuina. Bazen behin, umetxo bat, bost anai-arreba zituena, atera zuek, esku hori, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Hau, atera denok hau. Hau, txikiena zen, eta txikiena saltoka ibiltzen zen alde batera, eta bestera pozik. Hau, atera denoka. Hau, argiena zen. Eta dena zekien. Norbait galdetzen bazuen, ze koloretakoa da zerua? Nik dakit, erantzuten zuen pozik. Zerua urdina da, erantzuten zuen. Atera denok, behatza? Hau erdikoa da. Hau, altuena zen, eta izarrak ukitzerainoko saltoak egiten zituen, zeruan alde batetik bestera, bueltaka, zilipurtik egiten da. Eta hau, behatza, maitagarria zen, eta maitagarriak gustatzen zitzaion, muixuak ematea, eta lastanak egitea gustatzen zitzaion maitagarriari. Baina hau, badakizuen hortzen hau? Gaiztua. Hau, indartsuena zen. Eta badakizue zer egiten zuen indartsuak? Indartsuenak bere anaiak ikusten zituenean, jo egiten zituen. Eta behin txikia agertu zen, eta beraren gana hurbildu eta esan zuen. Jo! Hurrengoan, norekin topatu zen? Listuenakin. Argienarekin. Eta argienaren gana hurbildu eta esaten zion. Jo! Hurrengo batean, altuenaren gana joaten zen, eta beraren gana hurbilduta, jo! Esaten zion. Eta maitagarriena ere, ikusten zuenean, beraren gana hurbiltzen zen, eta jo! Esaten zion. Eta egun batean, indartsuren aita, indartsuren gana joan zen. Eta esan zion, aizu, indartsu, zergatik jotzen dituzu zure anai-arrebak? Nahi dudalako. Eta beraitak erantzun zion. Zure anai-arrebak ez badituzu maitatzen eta ondo zaintzen, beraiek ere, ez dira zurekin ondo egongo. Hobe duzu beraien gana ondo hurbildu eta beraiek maitatu. Horrela, beraiek lagunduko zaituzte. Orduan, indartsu pentsatu eta pentsatu hasi zen. Eta egun batean, txikienarekin egin zuenean topo. Badakizu zer egin zuen? Zer egin zuen? Maitatu. Beraren gana hurbildu zen, eta muixutxo bat eman zion. Zuek ere nola egiten dezute, Hurrengoan, argiaren gana hurbildu zen, eta indartsuak beste muixutxo bat eman zion. Zuek ere nola egiten dezuen ondo.
zuenarekin egin zuen topo. Eta beraren gana hurbildu zenean indartxu, zer egin zuen? Muxu potolo bat eman zion, hau zeno batera, eman zion. Eta gure maitagarriarekin zer gertatu zen. Berarekin ere topo egin zuenean, beraren gana hurbildu, eta muxu pilo bat eman zizkion, hau denok ematen ditu, Eta handik aurrera, negua iritsi zenean, eta indartxuk hotza zuenean, bere anai-arrebak berotasuna eman zien. Anabazan eta ez bazan, zardadila, kalabazan. Zatera dadila, plato. Oso ondo!